Kaixo margolari, bideo honetan ikasiko dugu nola margoztu gure love markoa. Lehenik eta behin, behar ditugun materialak aurkeztuko dizkizut. Margo akrilikoa beharko dugu. Nik ipini ditut hemen kolore lehenak, magenta, horia eta zian, eta erdian zuri pizkatxo bat. Pintxelak beharko ditugu, akrilikorako pintxelak. Baita ere beharko duzu urpote bat. Markoa margozteko hasi zaitezke zuzenean koloreak ipintzen, baina nire aholkua da lehenengo kapa zuri bat ematea, horrela gero koloreak hobeto hartuko dute. Beraz, ni hasiko naiz guztiari kapa zuri bat ematen. Lehenengo pausua amaitu dugu, orain utzi beharko dugu lehortzen. Azalduko dizuet momentutxu batean azkar baten, nola naztatu behar dituzuen koloreak beste batzuk ateratzeko, bai? Ia, 3 kolore hauek, horia, magenta eta zian, kolore lehenak dira. Horrek esan nahi du, kolore pilo bat ateralditugula hauek 3 bakarrik naztatuta. Ia, guztiak ateraldira. Adibidez, naztatzen badugu horia, zianarekin berdea aterako zaigu. Zenbat eta hori gehiago jarri, ordun eta berde argiagoa aterako zaigu. Naztatzen badugu horia magentarekin laranja gorrizka aterako zaigu. Zenbat eta hori gehiago jarri, ordun eta laranja argiagoa izango da, eta zenbat eta magenta gehiago jarri, ordun eta gorriagoa. Azkenik, magenta zianarekin naztatzen badugu, morea aterako zaigu. Ba, listo, bukatu dugu gure eskulana. Sokatxoa lotu diogu, eskegitzeko, eta orain, argazki batzuk hemen jarri, eta prest egongo litzateke. Hurrengora arte! Agur!